zituzten edonun zapatzik hori. Gaurko ekimena da tailer bat, 12 eta 25 urteko gaztei zuzenduta. Eta gaia nolabait da gaur egun dagoen harreman afektibo eta sexualetan dagoen anistasuna lantzea eta erreflexio bat egitea. Hortarako Murgibe da konsultora bat Eusko Jaurlaritzarekin batera lan egiten duena, Leire etorri da eta bera gaztekin landu egingo du. Korto txiki bat, dokumental txiki bat, 15 minutukoa ikusiko dute gaztek, eta hor ikusiko da frankismo garaian bai lesbianak, transexualak, bisexualak eta gehiak jaso zuten diskriminazioa. Testimonio batzuk azalduko dira tailer horretan, eta hori ikusita gaur egungo egoera aztertu eta hausnarketa pizka bat egin, ez? Gaztekin batera. Hori izango zen gaurko ekimena. Gero azaroak 25ean beste ekimena bat dago, zineforum bat antolatuko da, baita berdintasun foru dikan esan duten bezala. Lehentasun bezala jarri zen herri mailan berdintasunan gaia gaztekin lantzea. Orduan, gaurko gaiaz gain, 25ean landukoa zineforumen maitasun erromantikoa eta mikromatxismon gaie. Hortako, ikusikoa pelikula bat, dala 3 metros sobre el cielo, eta landukoa pixkat pelikula hoi beste ikuspegi batekin. Oain arte gaztek segurona pelikula hoi ikusita eukiko bea, baina bueno, lortu nahi deuna da beste begirada batzukin edo betaurreko more batzukin pelikula hoi ikustea. Eta hoi landukoa azaron 25ean, arratsaldeko 5etan, hemen gurea zineman. Gaztek azkenen ikasteko eta erakusteko asko daukea gai hauen ingurun, eta iruditza zaigu gehozta taldean hitzago bat izan, ordun da gehiago ikasiko deula elkarren gandik. Ordun aurten erabakia gazten gan indarra jartzea eta behaiekin kontatzea ekintza hauetan da. Pentsatze deu urtek aurra dihoazten einen edo denbora aurrea dihoan einen, anistasunen barrun jende gehiokin kontatzea. Baina aurten helburu bezala gaztekin lantzea jarria.